listo. Horra, ez? Kamara hontara. Lanketa prozesuan zuek ere libre eta prest sentitu zarete? Bai, guztiz. Hori argiari proposamena ingenion komikia iteko, bai ez esan ziguten, baina gero egia esan gure kontura ibili gera. Eta guztiz libre, bai formatu, horri kopuru, dana. Bai, gure proposamena zen, osake libre eta prest egon behar. Bai. Behin liburua argitara eman da, isiltasun konplizeak jaso dituzuen. Egia da ez dela asko komentatu izan, edo ez dugula konplizitatea handia jaso dugu alde batetik, beste alde batzutatik ez dugula aipamenik jaso, baina ez geunden ez dare horien zai eta begira zerbaiten erantzule da edo zerbaiten erakusgarri da, baina ez gaude horien zai. Eta isiltasun deserosoak? Ez, berdin. Nire kasuan behintzat, ez. A8aren ordainlekuen zuekin topo eginez gero, zuei autoantokia egitea bi aldiz pentsatu beharko litzateke? Ez oso konversazio honak eman ditzazkegu, eta isilik joteko gaitasun ere badaukagu. 3 leku aurkitzea igual asko izango litzake, baina ez pentsatu bi aldiz eta hartu. Eta zenbat Simon Biles ari dira bertsogintzan? Asko. Bai, mentalki pila bat, gero fisikoki eta hori beste gauza bada, baina uste ageriko dela pertsonaia nola zen puntutan dabilen eta asko dabiltza. Zein da, Simon Biles? Gimnasta. Bale, enekin zentan.